Ya, bueno, hausi da grabatzen, interferencia, interferencia. A ber, ja, honesko hartu duzu 10 minutan, helburua, helburua da, horrelaxeko eragiketa bat egitea, superazkar eta superpotentzia gutxik gastatzea. Ez da zere, nanobatio, nada. Ate bat izatea, superazkarra eta ia potentzia gastatu gabe. Hortan gabiltza. MOSFET transistorea erabili beharko dugu. Ei, WhatsAppeatu. Helburua da hori. BJT erabili dugu ledarrik tapizteko, potentzia gauzak egiteko, MOSFET potentzia bezala, baina erabili behar dugu ere bai, MOSFET integratzen badigu oso txiki, hori egiteko. Gauza da, dakigunaren arabera, horrelaxeko etengailu bezala funtzionatzen duela, ikusi genuen, baina oso etengailu superona. Superazkarra, honen arabera, tak, blatzen bada, tik-tak. Eta hori erabili behar dugu, gauza, konektatzeko, zirkuituan, hori egiteko. Zire hau. Hala ere, hau ez da nahiko izan behar. Hau da NMOS MOSFET transistorea. Gorputza P eta NN. Bazukan honek bere lagun inbertitua. PNP transistoreak bazukan bipolarrak PNP zukan, eta honen inbertitua zen PMOS transistorea. Hori ere aztertu behar dugu eta erabili behar dugu. Zergatia ere esango dut berala, baina hausia horrela aztertu behar dugu ere bai PMOS transistorea, bere simboloa zala, hau bezala baina alderantziz. S muturra goian, kasu honetan horrela segezia jartzen genuen, G hemen, eta S goian. Hemen D, irizpideak alderantziz ziren, intensitatea horrela etortzen zen, hemen S lurrera konektatzen genuen bezala hemen elikadura konektatzen genuen, osea, funtzionatzen zuen oso antzekoa, baina den alderantziz. Eta ez genuen asko sakondu, baina hemen bai erabili behar dugula. Erdieroale struktura oso antzekoa, baina dena inbertituta. Marraztu behar dut. Eta analizi berdina egin behar diot. Ia, vemos, transistore batek dauka. Beste honek P duen bezala hemen, honek N. Beste honek hemen N duen bezala, honek P. Honek P. Elektrodo hau, S muturrera, beste hau D, isolatzailea, elektrodoa G, eta gorputza orain, hau elikadura konektatzen dugunez, hori da vampiro bat bezala, alderantziz funtzionatzen du. Hau zutik eta beste hori zintzilikatuta, oinetatik. Hau elikadura konektatzen dugunez, hau orain konektatu behar dugu maila altura ere bai. VDD. Hortara egon behar da konektatuta, eta funtzionatu behar du honen antzera, baina inbertituta. Aztertu dezagun. Sartu dezagun hemen egin dugun bezala. Honi sartu dezagun 0 voltio. Hemen sartu dezagun 0 voltio. Vale. NPN. Hemen ditugu ere PN junturak eta bar. Baina begiratu dezagun horlaxe. Orain gorputzari, material honi, tensio altu bat jarri diogu, eta sarreran elektrodo honi 0 voltio. Osa, tensio diferentzialtua daukagu. Hemen genuena, baina alderantziz. Hemen daukagu hemen VDD hemen 0, hemen alderantziz. Hemen altua eta hemen 0. Tensio diferentzia hori nahikoa izan behar da, elektroiak beraien lotura uzten dutenean, onutza etortzeko, eta hemen berriz ere sortu behar da kanal bat, igual beste kolore batekoa jarriko diote. Zen, orain elektroien falta daude, igual beste kolore bat. Urdina. Elektroiak aldendu behar dira, eta hemen sortu behar da kanal bat elektroi faltarekin, zulotxo pilakirekin. Zen, elektroiak erakarreta sentitu behar dira alde horrekin, eta egoera honetan sortu behar da bidea bi muturroien artean. Zero horrek egin behar duena da, bide hau ireki. Egoera honetan, PMOS hori dago etengailu itxita bezala. Ez eta B artean horrelaxe, resistentzia txiki badago, baina 0 bezala hartuko dugu. Eta G muturra esan bezala 0 voltiota hausia dago, gertatzen dena. Irudikatzeko gorputza honen edo body honen konexioa hauxe horrelaxe jartzen da. Hemen B hori, gezia kanpora, hemen gezia barrura. Egin dezagun orain, berdina baina hemen tensio altua jarrita, tensio berdina izan behar da, kanalrik ez dagoen behar, baina alare marraztu behar dut dena izateko. Hau galdetzen deguta. Hemen N, isolatzailea, elektrodoa, S, D,
gorputza maila altura, orain G muturra maila altura, orain, bi elektrodoien artean tensio berdina, hemen ez da zer ez gertatzen, hemen ez da kargak hor daude, elkartuta, orden NPN horietan PN junturak ditugu, inbertsuan hemendik intensitatea ezin da pasatu. Egoera honetan, hemen VDD daukagunean, hau dago etengailu irekia bezala. S eta D artean, G muturra denean maila altua. Bagenekiena, hau da kasi bagenekiena, MOSFET transistoreak bagenekiena. Nik orain esaten ari dizuet, hauek egin zakigula oso txikiak, oso azkarrak, oso potentzia gutxi gastatzen. Bole? Orain, erabili behar dut eta azkenean egin behar dut ate logiko bat. Ate logiko bat. Simplena egin behar dut. Horrelaxe. Erabili behar ditugu horrelaxeko transistore bat, NMOS bat, eta PMOS bat. Eta horregatik, bi motatako hoiek erabiltzen ditugulako, ideia honi, esaten zaio, CMOS teknologia. Orden, hemen gauza berria izango zen, bi hauek elkartuta izan behar ditugula zirkuito batean. CMOS teknologia. Galdetzen badegu, hau irudikatu behar duzu. Maila altua, hemen lurra izan behar dugu, eta izan behar ditugu hemen serien PMOS transistore bat, hemen PMOS, serien NMOS batekin. Hau da NMOS, hau PMOS, SD izango zen hau D, S, bakoitzaren G muturrak hemen, eta elkartu behar ditugu biak. Sarrera bakar bat bezala izateko. Eta hauen deak irteera bezala. VO edo C. Eta sarrera VI edo A. Logikoa, Osea, A izango zin. Edo 0 bat, edo 0 voltio edo VDD. Hauxe da, CMOS teknologia galdetzen badegu, hauxe marraztu beharko duzu. Oinarrizko atea da, CMOS teknologiak egin, hauxe izango zen. Erabili behar ditugu NMOS transistoreak eta PMOS, horrelaxe konfiguratuta, egiteko eragiketa logikoak. Eta honek egiten duena zer da? Zer da? Igual hemen jarriko dut. Hemen, aztertu dezagun. VI arabera, sartu behar dugu edo 0 voltio, edo maksimoa, digitalak, VDD. Digitalki, honen esan nahia da, edo 0 edo bat. Bale, osak esarrera hau. Kasu bakoitzan aztertu behar dugu nola dauden bi transistoreak. PMOS eta NMOS. Edo on, edo off, jarriko dut, edo barkatu on, edo off. Eta ikusi dezagun, nola daukagun VO. Izan behar dela, logikoki Z bat. Hasi gaitezen. Hemen, 0 voltio jartzen badegu. 0 voltio. 0 voltio, edo 0 logiko bat. 0 voltio jartzen badegu hemen, zer gertatu behar zaie, bi transistorea hauei. USB-mentxe daukazu erantzuna. Honi, 0 voltio jartzen badiozu hemen, 0 voltio jartzen badiozu, irekita. Azpikoa irekita. Hemen irekita. Hor PN juntura horiek, daude, eta irekita bezala dago. Hortik ez da pasatzen, ez da zer, ez dago kontakturik, irekita. Berriz, honi 0 voltio horiek, eragin behar diote, konexio bat sortzea. 0 voltio horiek konektatu behar dute, hau eta hau. Tak, itxita dago. Orduan, hau on, hau off. Oso horrexea dira aztertzeko hauek, analizatzeko, ebazteko. Orduan, VO zen bada. Hau irekita badago, eta hau itxita konexio bat dago, hemendik onutza. VO da VDD. Hemen txeokagulako konexioa. Dala bat logikoa. Aztertu zagun orain, sarrera denean altua. Hemen jartzen baldin badegu VDD, 5 voltio, o 15, lukizea. Zer, izan behar dugu. Bale. VDD horiek honi zer eragin behar diote. Pues begira, VDD jartzen badegu, tak, hau on. Hemen konexio bat egon behar da, hemendik onutza. D eta S artean konektatu ez zaigu. Hau on. Eta goikoa, VDD-ek irekita uzten dio. Ez da sortzen kanala, ez dago konexiorik. Beraz, V hori konektatu diogu lurrera. VO konektatu dugu lurrera, 0 voltiotara, 0 logiko bat. Egin dugu.
not eraiketa bat. Simpleena, not eraiketa bat, simpleena, orain arte operazionalekin eta barekin dugu. Orintxe bakarrik, bi transistori hau egin nanometrozkoak direla, oso potentzia gutxi, oso azkarrak, baina gure lehendabiziko atea egin dugu. Eta arabiltzen ari garen ez, NMOS eta PMOS transistoreak, honi CMOS teknologia esaten zaio. Urrengoa ikusi behar duguna da, nandate bat, baina nandatea ikusi aurretik, hemen azpian, horrelaxeko bi NMOS eta bi PMOSekin, nand garrantzitsu hori ikusi aurretik, ikusi dezagun oraindik erdieroale struktura zehatza, nola fabrikatzen den bi hauek batera egiteko ate logikoak. Ikusi dugu bakoitza nola egiten den, baina eske teknologia hau da dena elkarrekin batera doaz. Orden, CMOS teknologiak badauka bere erdieroale struktura, galdetzen dugula ere bai. CMOS teknologiaren erdieroale struktura. Galdetzen dugula. Teoria, luke zan, ez da, luke da, ez da, errepika horre esertzen den luke teoriako galderak ez ezkin gustatzen, ez berari ez da niri ere, baina galdetzen dugunez, bintzat, hori, CMOS teknologia eskatzen badugu, eskatuko dugu struktura hausi izango zela, nola funtzionatzen duen, eta nola elkartzen diren erdieroale strukturan ere galdetu behar dugu. Orduen, nola fabrikatzen dau? Horrelaxe. Ideia da. Chip batean izatea bi transistore horiek. Orduen, nia, hasi egiten. Ea ateratzen zaidan, begiratu gabe. Hemen biak jarri beharko ditugu. A ber, bai. NMOS da NPN. Orduen, erdian NMOS, N, eta UP. Osa, P sustrato bat. Eta marraztu behar dugu hemen NMOS. Bere konexioarekin, hau bere konexioarekin, hemen isolatzailea, osa, orain arte dakigunarekin. Hemen G, eta hemen erdian daudenak, hau izan behar dira D. D eta S. Simetrikoa da, baina, bueno. Bale, hemen jarri ditudan, hemen aurreko eskematxo horietan, gorputzak ere bazukan elektrodo bat. Hauek, fabrikatzen direnez, gainetik maskarakin, material ezberdinak goitik sartzen eta bar, elektrodo hori fizikoki hementxe egoten da. Hau izango zen bodiaren konexioa. NMOSen lau konexioak D, G, S eta bodi hementxe izango genituzke. Bueno, ikasteko nahiko, bueno. Horein behar dugu bertan egintea PMOS transistore bat. PMOS transistoreak dauka. P movida guztia hau izan beharren dauka N. Horein egin behar duguna da oblea, silizioaren txip honetan, N egune handi bat egiteko bodi bezala. Horrela egin behar dugu hemen posible izan fabrikatzea N motatako, PMOSen bodia izan behar den N motatako gune handi bat, eta gero marraztu behar dugu hemen PMOS transistorearen gauzatxoak. Zer dauka honek? Hemen P, honen hemen P, hemen elektrodo bat, hemen beste bat, erdikoak drenatzaileak, hau sustratoa, erdian isolatzailearekin G-atea, eta honen bere kontaktua, bodiaren kontaktua, berria, VDD-ra konektatzen dugula, horrelaxe izango genuke. Orden hau da PMOS, hau da NMOS, eta horrelaxe integratuko ziren gutxi gora bera. Eskatzen badugu marrazteko, ikusote, bidea hausi izango zela. Orden, CMOS teknologia notate bat egingo bagenu txip honetan zer egin beharko genuke? Pues bi transistoren D muturrak konektatu, direla erdikoak, hau eta hau konektatuko genituzke, kabletxoekin, hori ja
transistorak egin ondoren, hau izango zen irteera, VO edo C, zer gehiago. G ateak ere konektatu beharko ditugu sarrera bezala, hau, eta hau konektatuko genituzke, G bakarra bezala edo A sarrera digitala bezala. Gero, kasu honetan, honen S, NMOSen gorputz guztiak lurrera, hauen gorputz guztiak VDD-ra. Hemen, S ere bai lurrera, beraz. S lurrera, eta hori bai lurrera. Beraz, bi hauek, lurrera, eta PMOSenak. Beraien gorputzak VDD-ra, eta kasu honetan S ere bai VDD-ra. Orduan, biak VDD. Hau izango zen, CMOS teknologiaren eskematxo hori, erdiaroa estrukturan marraztuta. Bi transistoreak eta konexio guztiak hemen izan da. Bemon ez BMOS. Ze logikoa, logikoa. Eta hau egiteko not bat. Rollo guzti hau. Jesukristo makina garestiekin egiteko hau ez dakizen nanometrotan. Baina behin makina horiek izan da egin ditzakegu igual milioika ate edo bat. Bat egitea edo milioika egitea prezio berdina. Behin baliabide guztiak egin da eta ordain duta izan da. Orden, hau galdetzen dugu, zer den, CMOS teknologia sartzen da, edo oizko deialdian edo bestean. Hoi beti sartzen da. Bale. Ikusi ditzagun orain nola aztertu ate konplexuagoak. Nonkoaz? Bira, bagoaz. Ikusi dugu, sarrera bezala, garrantzitsuna hause, Eta hau ere bai. Ate analizia. Aztertu ditzagun. No? CMOS ate digitalen analizia. Eta zuzenean jarri behar dizuet, NAND ate baten, zirkuitoa dela... Amasei gardenkian duzuela. Itxen, Zagatu behar dut. Eta... Ja. PMOS bat, hauek paraleloan. VDD. Gero, hemen azpian NMOSak zerien. Zirkuitoa hemen gozan, ez da eskatu behar zirkuitoa marraztea, baina ebaztea bai. Osa ez da goikasi berri. Eta orain elkartu behar ditugu binaka. Hau, honekin adibidez, uste dut. Binaka, Eta orain... Hau honekin, adibidez, uste dut, Bai, ja, binaka. Goiko bat, azpiko batekin. Ez du importe uste dut. Osea, muturra hau dago onutza eta nutza. Eta hau dago onutza eta nutza. Lurra, hauek dira PMOS, P bat, P2 adibidez, N bat, N2, men VA edo A digitala, VB edo B digitala, eta irteera egon behar da, hemen. Hemen dikartu dezaket, hemen. VO edo C. Eta hau bai galdetu dezakegula, taula hau egitea. Oinarrituta, etengailu horien funtzionalitatean. Ez que hau erraxa da, arraro egiten zaitu hasieran, aztertu dezagun hau, digitalki. Sarrerak. A eta B. Digitalki 0, 0, 0, bat, 0, bat. Tensio bezala, VA, VB, dena jartzen badugu. 0 voltio, 0 voltio. 5 voltio adibidez. Eta hemen biak altuak. Eta joan behar gaztertzen kasu guztiak. Sarrera. Lamina daukagu. Eta aztertu bat ditugu transistore guztiak. Ia, P bat, P2, N bat, N2,
Eta horiek dauden arabera, ikusi behar dugu nora dagoen irteera. VO, eta altua baldin bada, pues, bat logikoa, edo bajo baldin bada, zero logikoa. Hau bete beharko dugu, ate edo zirkuito hauetan, oinarrituta etengailu funtzionalitate horretan. Hemen gertatzen dela, horre elektroniak gora eta bera. Hasi gaitezen, jarri ditzagoen hemen 0 eta 0. Eta ikusi beharko dugu transistore bakoitzan nola dagoen, edo itxita, edo on dago itxita, eta irekita off. 0, A 0, orden P bat. Hau 0 baldin bada, ez duzu gogoratuko. Tensio diferentzia hau maksimoa da. Hau VDD, hau 0, tensio diferentzia hau maksimoa denean, hau dago on. Ikusi dezakezu, on. P bat on. Hau 0 baldin bada, honen bodia lurrera dago konektatuta, naiz eta hemen ez erakutsi. Honen P gorputz hori lurrera dago konektatuta, beraz 0 eta 0 artean ez da zer ez gertatzen, hau irekita. N bat, off. Jarriko dute F batekin. 0 honek eragiten du, ia, hemen, berdina. Hau P bat da, hau VDD, tensio diferentzialtua, hau dago on. Eta 0 horrek jartzen du hau, off. Zenbatera dago VO? Begira. VOk dauka, bi hauek serien eta biek irekita. Osak ez dago konexiori lurrera. Eta bi hauek itxita. Osak dago konektatuta VDD-era, bi hoietatik. Beraz, VO, VDD. Bat. Horrela egin beharko da. Erraxa da, Baina arraro egiten zaizu, Kostatzen zaizu, ez dakit. Venga, 0 bat. 0 bat, edo 0 VDD. Honek, hau, on, leheno bezala. On, eta hau, off. Horain hau altua. Ia zaldaketa daukagu. Altua baldin bada, altua. Sustrato altua. Tensio diferentzia, altua, 0. Irekita. Hau irekita, altuarekin. Vemos delako. Bedoz, irekita, off. Eta, hau berriz, hau on. Zen hau VDD baldin bada, itxita, on. Orduen, VO nora dago konektatuta. VO hauek serien daude. Hau dago itxita, bale, be hau irekita. Eta serien daudenez, bitako bat irekita baldin badago, ez dago konexioi lurrera. Ez dago. Eta hemen hau genuen, itxita eta hau irekita. Baina nahikoa da hau itxita egotea, konexio bat egoteko mendiko nutza, VDD. Antzeko zerbait gertatu behar da hemen. Utziko duzuen dak utziko dut, bale? Begiratu ezagun biak bajuak, biak altuak direnean. Biak altuak. Bale. Altua. Vemos, tensio diferentzia VDD que VDD 0, beraz tensio diferentzia G eta S artean 0, orduen ez dago kanalik, irekita. Hau irekita. Off. Hau, VDD. Hau lurrera, hau itxita. Tensio diferentzia 0-tik VDD-era orden hau, N bat, on. Be, altua. Hau altua baldin bada, hau ere irekita. Tensio diferentzia 0, off. Begira, bi hauek daude orain irekita. Orain bakarrik. Eta azpiko hau, on. VDD daukagunez hemen, hau on. Eta orain, egora horretan bai daukagula. Hemendik, gora ez dago konexiorik, hauek irekita daudelako. Biak off, ikusten duzenez. Eta hauek biek on. Serien daude, baina biek daude on, beraz, konexio bat dago lurrera. 0 voltio edo 0 logikoa. Hori da, nandera iketa bat. Ate hau, eginda nanometro txiki batzukin, zuen hile baten zabalera bakitu zen badan, 50 mikra. Mikra bakoitzak 1000 nanometro. 50.000 nanometro. Hile bakoitzan sartu daitezke 1000 horrelaxekoak. Bakarrik lerro batean. Azaleran pentsatzen zuen. Nanometro pixkatzuten egin daitezke hauek. Bakarrik hile baten zabaleran, nanometrotan egiten dira. Begira, hau, horrelaxe, eginda, hau da, eta be, nandera egita daukagu.
Ikusta duzu esan dizuedana, teknologikoki oso erraxa egiteko. Lau transistore. Horra, hau paralelo eta seria. Erraxena. Nahiko bagenu, and bat egitea, bat dirudi simpleago dela, and bat egitea, hain beharko genuken, lehen bizi nand eta gero inbertitu. And eta gero, barkatu, nand eta gero not. Osea, gero not izango zen, zemos. Horren behar ditugu 6 transistore. And bat egiteko 6, hau egiteko 4 bakarrik. Simplena. Jarritu ezagun, analizia egin dezagun. Hola, nand. Nand atea. Eta hori, nor atea. Zirkuituak ez dira ikasi beharko, Orain, PMOS transistoreak serien. VDD. Eta gero, azpikoak paraleloan. NMOS, hauek paraleloan. Eta konexioak binaka. Hoitako batera, eta bibidez, onutza. Eta beste hau, ontara, eta ontara. P bat, N bat, eta A, eta B. Egingo dut analizia, azkarrago. A, ui. Bueno, 0, 0, 0, bat, 0, bat. Direla tensio bezala VA eta VB, pues 0 voltio, 0 voltio, 0 voltio, VDD, 0 voltio, edo biak VDD. Ikusi itzagun transistora nola dauden. E bat, E bi, N bat, N bi, eta itera VO edo C. Ikusi itzagun. Hemen, hau da, ikusi dezagun, hasi gaitezen, nahi dugun bezala. Hasi gaitezen hemendik, biek, egon da. 0, 0. 0, 0. Aztertzeko ez da esola ez jakitea ate honek zer egiten duen. Kasu bakoitza aztertzazue. Eta irtera hemen. Markatu. 0, 0. PMOS horiek daude, 0 eta 0 biek daude konektatuta. On eta on. Biek daude 0 eta 0. Eta 0 eta 0 horiek, eragiten dute hauek, irekita egotea. Off eta off. Orduen, bi hauek irekita, konexio bat hemendik onutza, naiz eta serien egon, biek dauden ez konektatuta, VDD. Edo bat logikoa. Orain, jarri dezagun, hau, 0 eta bat. 0 eta bat. Edo eta VDD. 0 horrek jarri behar du hau on. Bat, on. 0 horrek jarri behar du hau off. N bat off. Altu honek jarri behar du hau off. Zen altu tensio diferentziate, hau off. Eta altu honek jarri behar du hau on. Orduan, ze konexio daukagu. Bale, hau irekita, hau itxita. Zeren daudenez, hemendik ez dago konexiorik. Hemen bai, baina hemen ez, arutzaz, eta hemen genuen hau on, eta hau off, beraz konexio bat hemendik onutza, 0. 0, voltio, 0 logikoa. Berdina gertatu behar da honekin, egin behar dut orain bat. Biek bat, altua VDD, biak irekita. B bat eta B bi irekita. Off. Eta maila altuiek hauek on mantendu behar dute. Eten gailu bezala itxita egon behar dira, eta konexioaz lurrera. Hemen ere aztertzen baduzu, horrela esatera behar da. Eta eragiketa hau da justo nor bat. Eta be, hau da nor. Nandate bat eta nor bat. Erraxagoak direla egiteko, and normal bat edo eta hor normal bat bezala. Baina, hor normal bat behar badugu, teknologia erabilita, erabile beharko genuke hau, eta gero hemen
not jarri, 6 transistorekin egiteko hor. Hau egiteko 6 transistore, eta hau egiteko 4. Simpleago. Vale, igual. Hogeita hamar. Bueno, jake gabiltzan, venga, ja, bai. Azkeneko atal hori ez dugu ikusi behar, Hau hurrengunean ikusiko dugu. Jarretu behar dugu ate hauekin azkena ikusten. Egoera nahiko interesgarria izan behar delako. Begira. Atal honetan jarretu behar dugu, ate analizi honekin, eta orain beste bat jarri behar dut hemen. Oso eta honekin bukatzen dugu, klasea. Ia, izenburua gero jarriko digu, bale? Hemen, zirkuito honen izenburua, eta simboloarekin izango dugu. Bale. Ia, orduen, hauxe. Hau, bi PMOS serien, eta gero bi NMOS serien. Lurreraino. Eta hemen VDD, bai, hemen txe. Bai, sarrera... Bale. Goikoa eta lehendabizikoa. Sarrera bezala, sarrera bat, zemosten oinarrizko zemose hauek gabe, pues zemos izango zen. Eta orain izan behar dugu beste sarrera bat. Hemen jarri behar dut. Konektatzen dela onutza. Eta gero, onutza konektatu behar dugu hau egin ondoren. VDD. Zematate, 6 ate. Zer egitezake honek? Gauza interesgarri eta berri bat egin behar du. Lotutako behar da aurrengo klaseko teoriarekin. Aurrerago daukazio horro harretan, baina horrentxe ikusitan ikustea da igual argiago ikusi behar dugula. Bi sarrerako zirkuitoa aztertu dezakegula ikusten ari garen bezala. Baina gauza berri bat sortu behar da. Gauza berri bat sortzen dela... Sortzen dela, itxoine... Bai, egia tola horrela egin behar dut. Lehen da bizia jarri behar dut. Eta, sarrera hemen. 0 eta bat. Eta berriz, 0 eta bat. Hau xik izan zen, 0, 0, 0 bat, bat 0, VDD. Eta VDD. Ez ditu jarri behar tensiak, horrela utziko dut. 0, 0, 0 bat, bat 0, bat bat. Eta transistorak aztertu behar ditugu. Bai, jarriko ditut transistorak. Mereziko du, ja, Zakin nola ikusi behar ditugun arkiago, P bat, P2, N bat, N2. Hauenak ez ditut jarri behar bakizu zergatik. Zer egiten duenek? Hau aztertu dugu aurrerago. Hau bakizu zer dan, CMOS teknologia hau da not ate bat. P eta N hola jarraian, honek egiten duena da, hemen dagoena inbertitu. Hau altua denean, hau itxita hau irekita 0, hau bajua denean irekita itxita, hau altua. Osake, hau ez dut aztertu behar, bale? Jarri behar ditut hemen beste horiek, P bat, P2,
N bat, N bi, eta irteera hemen. Irteera, nola duzu? B. B. Irteera B. Venga, bai. Eta ziren ez aztertzen, hemen. Hauek. Hau adibidez. Edo hau, lehen adizio. Hau. Hau altua. Eta hau, altua ere. Biek altuak. Hasi geztitzen, aztertzen. Ia. Erraxen hause. Hau altua baldin bada, hau nola dago. Altua baldin bada, altua. Hau altua, tensio diferentzia 0. Off. Hau altua baldin bada, hau 0, hau altua, tensio diferentzia kanala sortzen dago, on. N bi, on. Aha, badirudi bide bat egon behar dela. Ja, gora ezin da egin biderik, azpira egon behar dela. Hau, altua baldin bada, altu hori hemen, altua baldin bada, gorputza, lurrera, hau ere on. Ikusten duzu, egoera horretan, bi hauek itxita. Ja, sortu da bide bat hemendik lurrera. Beraz, irtera 0 gutu izan behar da. Hala ere, aztertu dezagun, jarraitu dezagun VDD hori hemen izan da, honek inbertitu behar du hemen 0. 0 horrek eragin behar du on egotea. Bale. On egotea, baina hau zegoen off. Beraz, bide bat dago hemendik lurrera. Zeren hemendik gora ez dago hau irekita dagoelako. Orduen B, 0 voltio, edo 0 logikoa. Horain beste kasua. Hau altua eta hau 0. Beka, 0 horrek jarri behar du. Hau, on. Hau on. Eta hau, off. Ja, hemengo bidea ja moztu da. 0 horrek eragin behar du, itxita gotea. Orduen badirudi orain bidea arutzagon behar dela. Konfirmatu dezagun. VDD. Altua. Hemen bajua, baju horrek hau on. Efectivamente. Eta altu horrek honi ere bai on jarri behar du. On jarri behar du, baina moztuta gonez ez du esola. Orduan ze konexio daukagu. Hemendik hau itxita, baina hau irekita, hemendik biek itxita. P bat eta P bi, on eta on. Beraz, irteera altua. Eta honen zerbait interesgarria. Egin dezagun hau. Eta berria. Hemen 0 eta hemen 0. 0 voltio horrek jarri behar du hau itxita, P bat itxita, eta 0 horrek eragin behar du hau irekita. N bi, off. Guazen orain honek, begira, zer gertatu behar den. 0 honek eragin behar du hau irekita, 0, 0, tensio diferentziarik ez, N bat irekita, N bat off, 0 hori hemen izan behar da tensio altua. Altua hau ere irekita, eta hau egora berria da. Osa esan dugu, hau irekita horrelaxe. Eta hau irekita horrelaxe. Orain arte, ate guztietan bagenuen konexio bat. Edo lurrera, edo maila altura. 0 eta bat izateko. Beraz erretatu den horrelaxe. Orain txe, bi bideak ireki zaizkigu. Geratu zaigu kable hori zintzilikan. Zintzilikan dago, kable hori. Zintzilikan dago, ez dago konexiorik inora. Dago, impedantzia altuan. Impedantzia altuko mutur bat daukagu hemen, eta horrela irudikatu behar dugu. Axola gabe, beste honek egin duena. Eta E0. Eta hemen, 0 eta VDD, berdina gertatu behar zaigu zenen, 0 horrek irekitzen ditu bi horiek hemen. Ordenia, 0, 0, jarritzagun. 0 honek, altu honek, P bat, off. Dena betetzagatik, altu horrek, N bi, on. Baina, 0 horrek izten du hau, eta 0 horrek izten du hau ere, bai. Orden, kostatzu, erdiko bi transistoriek biak daude irekita, beraz hemen ere bai, zintzilikatuta geratzen zaigu irteera hori. Ez dauka, ez 0 ez bat, dago zintzilikatuta. Impedantzia altuko irteera. Orden zer daukago hemen, begira, hause.
Enable sarrera hori altua denean, ate honek funtzionatzen du not bat bezala. Beraz, A sarrerarentzat, hau da, notate bat, enable sarrera kontrol bezala sartu behar degula hemen, altua den bitartean. Enable hau, 0 denean, desaktibatzen du atea. Hau da, bale, eraiketa logikoa. Baina honekin egiten duguna da, gure ate logikoa martxan jarri edo desaktibatu. Hau baldin bada bat, martxan jartzen dut. Hau baldin bada 0, deskonektatzen da kable hori hemendik. Honek ikuspegi praktiko asko ditu. Zeren horrela konektatu ditzakegu irtera asko paraleloan beste batzuekin. Aukeratzeko zein ate nahi dugun egitea. Hori ere oso praktikoa da. Baina ate honi esaten zaio, impedantzia altuko nola duz, Bai, hiru egoerako notatea, edota, bai, hiru egoerako notatea. Ja, nola duz, Ja. Bai, de 3 estados. Hiru egoera daude. 0 bat edo impedantzia altua. Ateak. Daukate enable sarrera bat. Baldin bada bat funtzionatzen du. Ate normala. Eta ez barkatu baldin badira, bai, baldin bada bat aktibatzen da, eta 0 baldin badira deskonektatzen du. Irteera deskonektatu. Ez dugu galdetu behar, zein da hiru egoerako notate honen zirkuitoa ez. Zirkuitoa emango zen, baina galdetuko dugu. Igual egitaula oso ateratzea, ustu askotan galdetzen, baina esan dizuegu, hau baldin bada VDD eta hau 0, nola dauden transistoreak. Hori galdetu behar dugu seguro, Ate analisia seguro egon behar dela. CMOS teknologia zer den, bi deialditan, kasi seguro. Eta bale, orden hola xetzi behar dugu. Ate analisia horre bideo batzu baditut ariketa bezala beste urte batzutakoa, joango naiz jartzen, ariketa zerrenda horretan. Eta gaur gondaiko. Proiektuarekin nahi baduzea zerbait egin,